Ongi etorriak, ezoiko osoko bilkura honetara, aztergai jarraituz, lehenengo puntua, 2019ko irailaren 27ko osoko biloren akta onartzea hala badagokio. Bai, Ander? Bai, egunon dan hori, aurreko bozeramale batzordean erabakin gendun moduen, baietza esango dugu noski baietze aktari, baina gure ardura edo gure nahia da jenteak, kanpotik, berbaiten dauen edo jeta datorrenean ona parte hartzera, edo nolan hori aktetan ere agertzearena. Badakigu horretarako lana dekogula, badakigu ere ez diezela garairik onenak hori azteko, hor dekogu ametzen refundazioa eta elkartea ona, aurrekontuak eta bar. Orduen, itxiko dugu apurbet datorren urtera begira, rofagaz batera, hor gelitu zala pendiente rof barri bat egiteko, horrekin dana batera, zelan jorratu aldogun danon artean, publikoak edo jentea datorrenean zelan arautu aldogun parte hartzea. Eta besterik ez, hori da guk esan behar duguna. Orduen, datorren urtera begira, badaukagu lana danon artean. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Ander. Landuko dugu datorren urtean, idazkari nagusiaren eskutik. Orduen, hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen da. Bigarren puntuara joko dugu, 2019ko azaroaren 10ean Diputateon Kongresurako eta Senaturako egingo diren hauteskunde mailetako kideak hautatzeko zozketa. Igor etorriaku, betiko lez, beraz Igor, zurea daitza. Egunon guztioi, zozketa bidez Diputatu Biltzar eta Senaturako hauteskundetarako maikideak aukeratuko ditugu. Gogoratu guztira 23 mai direla, eta mai bakoitzean lehendakari bat eta 2 bokal daudela. Titular eta ordezkoen artean guztira 207 pertsona izango dira aukeratuak. Programak kargu bakoitzarentzat 9 ordezko gordeko ditu. Zozketa burutu bezain laster, talde bakoitzak, bozeramaileek jasoko dituzte emaitzak bai paperean eta bai emailez. Eskerrik asko. Hor ikusten duzue, izen abizenak agertzen diren lehenengo zutabean, horrek izango dira 23 presidenteak. Bigarren eta 3. zutabea dira presidente horien ordezkoak. Eta eskumatara joaten bagara, ikusiko dugu ja lehenengo maikidea edo bokala, eta bigarren maikidea edo bokala. Eta gero aurrengoak izango dira maikide horien ordezkoak. Lehenengo ordezkoa eta bigarren ordezkoa. Orduan, hor ikusten dugu, barriro presidenteak, lehenengo ordezkoa eta bigarren ordezkoa, eta gero lehenengo maikidea eta bigarren maikidea. Eta listo, nire aldetik ez dago besterik. Eskerrik asko, Igor. Horrengo puntura joko dugu. 3. puntua, Urdaibaiko biosferaren erreserbako patronatuko udal kideak aukeratzea. Hemen, plantxa bidagoz, bata Euskal Herri Jeltzalekoa, bestea Euskal Herria Bildukoa, beraz, bozkatu behar da, bata bestea edo abstentzioa, suposatzen dut. Idazkari
Bai, egunon, hautagai zerrenda bi daude, lehengo EH Bilduko hautagai zerrenda bozkatuko dugu eta gero EAJ-PNV-koa. Beraz, EH Bilduko hautagai zerrendari baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak, eta EAJ-PNV-ko hautagai zerrendari bozkatuko dugu orain. Baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak, Beraz, bozketa egin ondoren, laugarren puntura joko dugu. 2019ko 0,25ko soldata igoera onartzea. Hau pertsonal batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen. Esti, zuzer esatekorik? Egun ondanoi, komentatu nauen moduan pertsonal batzordean, aurrekariaz informatzeko, 2018ko abenduak 11ko 24/2018ko errege dekretu legeak dinoen moduan, premiazko neurriak onesten dira sektore publikoko ordainsarien esparruan, 2019ko soldata igoerak onartuz. Konkretuki, 2019ko otsaiaren 22an, 2018ko abenduan indarrean dagoen soldatan arabera, 2,25ko igoera onartu zen udal langileen ordainsarietan aplikatzeko. Igoera honek, 2019ko urtarrilaren batetik izango du atzeranzko balioa. Ondoren, Kontseilu Gobernuak 2019ko irailaren 10ean hartutako erabakiaren arabera soldataren 0,25 gehigarrizko igoera bat onartzen du. Igoera honek 2019ko uztailaren batetik aurrera atzeranzko balioa izango du. Ikusten danez, igoera bien topea, 2,50 izango da, beraz, adostu zen, topea edo guztia igongo da, gaur onartuko da 0,25ko igoerarekin. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, ez beste edo norrek zuzer esateko, hau batez onartzen dugu orduan. Hau batez onartzen da. Bosgarren puntura joko dugu, 2020 ekitaldiko zerbitzuak eman, eta udal jarduera gurutxagaiti preso publikak aurretzen dituen ordenantza aldatzea. Ordenantza hau, zati batzuk ametxeko preso publikoa dira, ametxen aztertu ziren, onartu ziren, eta gero udaletxean danak, bai ametxekoak eta bai udalekoak. Ez dakit miren, zuzer esatekorik, igual beste tasen moduan, 100ko igoera dekiela, eta tasa berri bat dauela, eskontza edo funeral zibiletarako. Hemen ez da egon adostasunei, puntu guztietan, beraz izta eskatuko dugu, Ander, zurea da Ander. Bai, a ber, hemen ordenantza arau fiskalak moduen azten ditungo gara, 100ko igoera hori, aurreko plenuan emon gendu zen arrazoiak, batez ere progresibitatea falta, eta azkenean dan hori aplikatuko jakiela, jakindala ere, sorionez, taula batzuk badeko guzela aplikatzeko, eta obariak eskatuteko behar daben guztientzako, ezta. Baina hortik jarraituz, eta horreko plenoan esan genduen moduan, ez dugu ikusten kobratzea eskontza zibilak, udaletxeko eskontza zibilak. Horre alderdi sozialistak eskatu zuen tasa bat kobratzea eskontzak egiteagaitik, eta guk ez du ikusten, guk ikusten dugu langileak ez da ordu apartekorik egiten lan hori egiteko, eta zinegotxo beti gauz prest, azkenean herritarrak dekien beharrezen eta kasu honetan eskontza bat egiteagaitik. Orduen hori dana kontuen hartuta, puntu honetan aztenitu ingo gara, jarraituz, baina adierazi zargita garbi gu kontra gauzela eskontzaren tasa hori aplikatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ander. Alba, zure daitza. Bai, egun ondan hori. Azteko guk ametzeko batzordan esan genuen bezala,
Gure eskakizuna zen kide ugariko familiei 10% onura sartzea, eta hau ez da presio publikoetan islatu, eta bestalde Alderdi Sozialistak eskontzetan kobratzeko ekarri zuen proposamenari ezetza eman nahi diogu. EH Bilduk esan dauenez, zinegotziok egiten dugun lana bolondresa dalako, eta ez dugulako uste inolako esfortzu estrarik egiten dugula ez guk ez langilok. Garbiketa aldetik plaza ez da eskontzarik ez dagoen asteburuetan baino gehiago zikintzen, eta horregaitik abstenitu egingo gara. Eskerrik asko Alba, beste donor zuzer esatekorik, bozkatu ingo dugu orduan. Baiezko botoak, ezezko botoak, abstentzioak, Seigarren puntura joko dugu, Amets erakunde autonomoaren 2019ko aurrekontuan transferentzia bidez egindako aldaketa onartu. Bigarren zenbakiko espedientea. Bueno, hau lehen dabein azterkaritza batzordean onartu zen, hau batez, gero ogasun batzordean berriro hau batez, eta oin plenoa da kargu. Inor zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu orduan? Hau batez onartzen da. Zazpigarren puntura joko dugu, Zornotza, lanbide heziketako ikastetxe integratua eta Emoritetxanoko udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea. Esti? Egunon berriro. 2017an, dakizuenez, hitzarmen bat sinatu gendun udala eta FP zentruaren, Zornotzako FP zentruaren artean, urte baterako zan eta bestela urtez lusatu alzan. EPA amaitu baino lehen aldaketa bat proposatu digute FP Zornotzatik eta udaletik ontzat emon dugu aldaketa hau. Hitzarmen berria 2020ko urtarrilaren batean sartuko da indarrean, eta ekintzailetza sustatzeko sortu gendun zerbitzu hau, eta urtez urte ikusi da harrera ona izan duela, eta zerbitzu hone dedikatu beharreko orduak gehitu behar direla ohartu gara, bai eurek eta bai gau. Beraz, astean 10 ordutik 15 ordura pasatuko da zerbitzuari dedikatzen zaizkion orduak, eta honek 10.800 eurotik 16.200 eurorako igoera eukiko du. Aurre ikusitako ekintzak urtebiko epean egingo dira, eta epe hori pasata urtero lusatu ahal izango da, gehienez 4 urte gehiago. Bakarrik esan behar dut, eskerrik asko FP Zornotzako langilei egiten daben lanagaitik. Eskerrik asko. Bai, esti eskerrik asko. Bai, Ander? Bai, gure partetik berretzi egie da, Zornotzako lanbide heziketak hor lan hori kudeatzen duen pertsona, benetan ordu horrek eta sarriten gehiago sartzen dauzela, orduen ondo ikusten dugu hitzarmen hori, eta hitzarmen hori dagokion bai orduek eta bai soldatagaz, orduen bate egiten dugula horrekin. Eskerrik asko, Ander, beste denok esoz esatekorik, nipe eskerrak eman gura dutxu daz Zornotza lanbide heziketako bai langileik, eta animau Zornotzarrei primerako zentroa daukagula, irtenbide profesionala oso ona dela, eta olako zentroak ez dauzela herri guztietan, eta zorizona da gura herrietako olako zentro bat eukitea. Hurrengo puntura joko dugu, 8. puntua, ondorengo alkatetza dekretuen berri ematea, Barkatu. Ai, Ez da bozkatu. Zortzigarren puntura joko dugu, ondorengo alkatetza dekretu berri ematea, 1218 alkatetza dekretua, transferentzu kreditu gola, 4. zenbakidun espedientea, kontu emonsan ogasun batzordean. 9. puntuan, hau eskontza zibiak egiteko alkatearen eskumena, eskuordetzea da, 1162 alkatetza dekretuak ondorengoa dio. Toki araubideen oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3 artikului, eta udal araubide organikoaren 76 artikului lotuta. Kode zibilaren 51 artikuluak, eta toki erakundeen antolaketa, jarduera, eta erregimen juridikori buruzko arauaren 54 artikulak ematen dizkidaten eskudantzez baliaturik, ondorengo erabakia hartu dut.
Lehenengoa, Ander Uriarte Pujana, Amorit Etxenoko udaleko zinegotzi jaunaren esku ustea jarraian adierazten den ezkontzeko almena. Iñaki Irakuliz Bilbao eta Carmen Juanes Gómez. Hauek, irailaren 20an ezkondu ziran. Bigarrena, Xabier Irakuliz Agirre eta Maria Vidal Sánchez jaun andrearen arteko ezkontza. Hauek irailaren 27an ezkondu ziren. Bigarrena, Anaz Gandiaga Sarasua Moitetxanoko udaleko zinegotzi jaunaren esku ustea jarraian adierazten den ezkontzeko almena. Ruben González Marín eta Nekane Berrio Burgos jaun andren arteko ezkontza. Hauek irailaren 21an ezkondu ziren. Hirugarrena, Luciano Martínez Iglesias Moitetxanoko udaleko zinegotzi jaunaren esku ustea jarraian adierazten den ezkontzeko almena. Jon Cifuentes García eta Daniela Carolín Painta jaun andren arteko ezkontza. Irailaren 28an izan zen. Jose Manuel Gutiérrez Márquez eta Carla Sofía Klapstein jaun andren arteko ezkontza. Irailaren 28an izan zen. Laugarrena, Amaia Aurrekotxea Idigoraz, Moitetxanoko zinegotzi handiaren esku ustea, Sergio Antonio de Jesus Parkatu eta Cristina Zerdan Mateo jaun andren arteko ezkontza. Hau ureen 11an izan zen. Bosgarrena, erabakia udalbatza honetan esatea, eta zigarrena 2019ko ureen 11ako bauan argitaratu zala. Hamargarren puntura joko dugu orduan. Emozioa, Auzitik Gorenaren Kataluniako prozesaren inguruko epaia. Nik irakurriko dut, eta hau da Euskal Herria Bildu, Elkarrekin Podemos eta Euskal Herri Jeltzaleak adostu duguna da gure eskuko manifestuarekin bat egitea. Azkenean, nik irakurriko dut, gero alderdi bakoitzak edukiko dugu hitz egiteko, eta gero bozkatu ingo duguna da, honegaz bat egiten dugun, edo ez. Askatasuna konponbide politikoaren alde. Lehenik eta behin, gure desadostasun osoa adierazi nahi diogu Kataluniako buruzagi sozial eta politiko subiranistak zigortzen dituen epaiari. Zintzotasun osoz, bidegakeria itzela deritzogu, Espainiako Auzitegi Gorenaren epaiari. Eta gainera uste dugu, epai honek ondorio larriak dakartzala, oinarrizko eskubide eta askatasunentzat. Prozesu judiziala bera ez da justu izan. Aitzitik, arbitraritasunez beteta izan da. Funtsik gabeko akusazioetan oinarritu da. Eta behin-behineko espetxaldiarekin presoen eskubideak urratu dira. Nazio Batuen erakundeko atxiloaldi arbitroari buruzko lan taldeak salatu duenez. Hain zuzen, presoak askatzeko talde honek egindako eskaerari muzin egin zaio. Bidegakeria honen aurrean, preso guztien askatasuna aldarrikatzen dugu. Jordi Cuixart, Oriol Junqueras, Jordi Sánchez, Carme Forcadell, Jordi Turull, Raúl Romeva, Dolors Basa, Josep Rull eta Joaquín Ford. Azke, nahi zaituztegu. Epai honen ondorio larriak zuzenean peiratu behar dutiztenei eta beregin zenidiri gure elkartasun osoa adierazi nahi diegu. Zigor epai honetan, kezkaz antzematen ditugu manifestazio eskubidearen, adierazpen askatasunaren, protestarako eskubidearen, bozkatzeko eskubidearen eta autodeterminazio eskubidearen edota erabakitzeko eskubidearen kriminalizazio zantzuak. Erabat, onartezina da. Demokrazian ezin dira kriminalizatu, mobilizazio demokratiko eta baketsuak. Ez da disidentzia politikoare. Demokrazian bozkatzea ezin da delitu izan, konponbidearen parte baizik. Salbuespeneko bide judizial, juridiko edo prozesalak alde batera utzi behar dira. Elkarrizketa eta negoziazio politikoari ekin behar zaio, auzi hau bideratzeko. Konponbide demokratikoen alde egin behar da. Kataluniako herritarrek euren etorkizuna libre eta demokratikoki erabaki alizatea aintzat hartuta. Premiazko eginkizuna da. Gure ustez, elkartasuna, askatasun demokratikoen eta eskubide zibil eta politikoen defentsa, bide errepresibokiko arbuioa eta herritarrek demokratikoki adierazitako borondatea oinarri duen konponbide politikoaren aldeko jarrera gure gizarteren gehiengo zabala partekatzen dituen oinarriak dira.
uneotan ahalegin bereziz defendatu eta sendatu beharrekoak. Egoeran larritasuna interpelatu egiten gaitu demokrazia, justizia eta askatasunak maite ditugun guztiok. Gure aukera ideologikotik harago. Hau da gure eskuk egindako manifestua, beraz, Ander, zure daitza? Bai, guztiz adoz, bakarrik komentatu, epai hau, eta epai hau baino aurretik egun batzuk harinago Altsasuko gazte jasotako zigorraren harira, Bildutik, 78ko erregimenak pairaitzen duen krisi politiko, ekonomiko eta lurralde arlokari errepresio eta autoritarismo bidez erantzuteko estatuko boterek hartutako erabakiaren logikaren barruan sartu behar dugu epai hau eta benetako kontrareforma bat martxan jartzen erabaki dute. Erregimenen hori salbatzeko. Estrategiaren horren barruan sartzen dira askatasunaren murrizketa, gure eskubide nazional eta sozialen urraketa, printzipio demokratikoekiko mespretsua eta gure nahi nazional, errepublikar, subiranaista eta progresistak erreprimitzeko mehatzu eta bortza etengabe erabiltzea. Eta zoritzarrez, uste dugu, edo bintzat EH Bilduk holan ikusten dau, Basaroaren 10 aurrera ez diez gauzak hobetuko eta gian okertu egingo direla. Orduen, hemen jartzen duen bezalase, guk konponbide demokratikoaren alde agertzen gara, eta horretarako Kataluniak herritarrek euren etorkizuna, eta euskaldunok, gure etorkizuna, libre eta demokratikoki erabaki ahal izatea aintzat hartu behar dugu, eta hori da jorratu behar dugun bidea. Beste barik. Eskerrik asko, Ander. Inork izan uste dugu nahi duzu hitz, ezta? Bai, Alicia, zurea daitza. Vale, egunon guztiorik. Las sentencias en un Estado de Derecho están para cumplirlas y acatarlas. Los jueces han hecho su trabajo con plenas garantías. Se juzgan hechos, no ideologías. El derecho a decidir no lo recoge ninguna Constitución europea. Desde el Partido Socialista manifestamos nuestro más absoluto respeto a la sentencia del Tribunal Supremo. Esta sentencia pone fin a un proceso judicial desarrollado con absoluta transparencia y, como he dicho anteriormente, con plenas garantías. Todos los ciudadanos somos iguales ante la ley. Nadie está por encima de la ley. En democracia nadie es juzgado por sus ideas. Las convicciones democráticas, la ética política, el respeto al marco legal y la defensa del bien común deben marcar el camino en la difícil búsqueda de una salida dialogada al conflicto. La Constitución española ampara la igualdad de todos los ciudadanos en el cumplimiento de la ley y sus derechos, así como el respeto a la diversidad y el autogobierno. Ello sin perjuicio alguno de la integridad territorial que algunos pretenden romper con la apelación a un pretendido e inexistente derecho a decidir o derecho de autodeterminación. La violencia es un camino equivocado. El fin nunca justificó los medios. No hay idea política que justifique la violencia. Desde el Partido Socialista reconocemos la labor de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado junto a los Mossos. Es necesario un diálogo sincero en Cataluña que dé solución al conjunto de una sociedad que merece apartarse de la tensión política y social a la que está sometida. Son necesarias la política y el consenso. Mantener abiertos los puentes, porque la solución para Cataluña pasa por el respeto a la pluralidad, por el diálogo y los acuerdos, por una convivencia compartida en el marco democrático del respeto a la ley, a las instituciones y a las decisiones de la justicia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Beste denor oso esatekorik. Bai, Ander, venga. Zurea daitza, suposatzen deban, Por comentar. Más claro que ahora, creo que, desde en Euskal Herria lo llevamos viviendo ya casi 40 años, pero cada vez más los jueces están politizados. Es decir, la política marca las decisiones judiciales. Y así se ve. Se ha visto en Altsasu y se ha visto en el proceso. Cuando dice sale un partido un presidente, lo van a pagar, lo pagan. Y así es, sea de donde sea. Y eso lo hemos vivido en Euskal Herria en los anteriores 40 años. Hablas de la Constitución.
La Constitución se creó, se hizo en el 78 ad hoc del régimen franquista, seguido de haberlo vivido, y los que lo hicieron fueron partícipes de ese régimen franquista. Derecho de autodeterminación, que no tenemos derecho de determinación. Cualquier pueblo, en la ONU está declarado el derecho de autodeterminación de todos los pueblos. ¿Qué será? ¿Qué es sino más democrático que votar lo que queremos ser y a quién queremos pertenecer? Y tenemos las pruebas en Quebec, tenemos la prueba en Escocia, donde se van a volver a repetir y no hay ningún problema. ¿Cuál es el problema del Estado español? Que no. El cerrazón creado desde el régimen 78 todavía está vigente y lo que nosotros vemos es que va a estar vigente otros X años. Y eso es lo que quiere el Estado, con la ayuda de los jueces, políticos y los medios de comunicación. Y dicho esto, pues bueno, nos referimos a lo que hemos dicho antes. Es decir, la única salida, Alicia, es poder el hablar, dialogar y decidir democráticamente lo que quieren los ciudadanos y las ciudadanas tanto de Cataluña, en este caso, de Euskal Herria, o los siguientes territorios que se quieran independizar o coger su propia soberanía. Beste barik. Eskerrik asko, Ander. Vale, bueno, bukatutzat emongo dugu orduen hau. Bueno, argi eta garbi geratzen dana da demanda sozialak dauzenean, aurrera egin behar dugula, eta argi eta garbi dau, sensibilitate batzuk eta sensibilitate horiek dekizan eskubidea bermatu behar direla. Beraz, nik uste dut, etorkizunan, landu behar dela modu bat, gauza honek aurrera eramateko, eta argi eta garbi desberdinen arteko akordio bat izan behar dela. Badakigu gaur egunean, bitan matematiko gizizanik baina bitan dauela manduta, eta adostasun zabalak behar dugu zela. Eta horretarako eskatzen dutzugu, Madrid deitzen dutzugu estatuko politikarie, euren ikuspuntua zabalagoak izan behar direla, behar dugu zela konsensu zabalak, eta herritarren nahiak demokratikoki aurrera eramatzea. Hurrengo puntura jongo dugu? Boskatu, barkatu. Gaur, boskak ja, bueno, barkatu. Bai, esko botoak. Ez esko botoak. Abstentzioak. Hamaikagarren puntura joko dugu, Euskal Herria Bildu Zornotzak taldeak aurkeztu duen mozioa, Bizkaiko Pentsionin Mugimendua. Bueno, mozio hau epeskanpo heldu zan, esan egon aukerarik lantzeko, eta hemen normen ez dugun egiten gauza bat adostu gendun, da izan da puntuka bozkatzea. Beraz, Ander, zuk irakurri mozioa, gero talde bakoitzak egin nahi duzuen interbentzioa, eta gero bozkatu ingo dugu puntoka, esan dudaten moduan. Zurea ditzan da. Bueno, mozio hau Bizkaiko Pentsionisten Mugimendutik heldu jaku gurera, eta bueno, irakurriko dut, eta puntuka edo asmoa daukagu aprobatzeko. Esteko eta euskeraz orduen erderaz irakurriko eta eskartu duen moduen. El movimiento de pensionistas estamos en la calle de manera permanente desde el 15 de enero de 2018. El tiempo pasa. Las elecciones de distintos signos se han realizado y los avances conseguidos con nuestras movilizaciones siguen sin consolidarse. Las reformas laborales y de pensiones que fomentan la precariedad y la reducción de las pensiones siguen vigentes y las personas pensionistas sufrimos las consecuencias. Cada vez más personas mayores se incorporan al ejército de personas excluidas de acceder a unas condiciones de vida dignas y autónomas. Nos hemos cansado de promesas y exigimos hechos. Exigimos que nuestras reivindicaciones sean definitivamente atendidas y que se habiliten las partidas presupuestarias y el blindaje legal que las garantice para nosotras y nosotros y las generaciones venideras. Nuestra demanda de pensiones públicas dignas e ingresos de suficiencia son de estricta justicia y el compromiso básico de cualquier sociedad equitativa y democrática. Por ello, demandamos de esta institución municipal
de Morvita Echano, apoyar las reivindicaciones del movimiento de pensionistas que entre otras cosas se concretan en 1. Defensa del sistema público de pensiones de reparto y pensiones públicas dignas, justas y suficientes. 2. Ingreso de suficiencia cumpliendo con las exigencias de la Carta Social Europea. 1. SMI de 1.200 euros. 2. Pensión mínima de 1.080 euros. 3. Revalorización automática y permanente de las pensiones en función como mínimo del IPC garantizadas por ley. 3. Derogación de las reformas laborales que han multiplicado la precariedad y de los aspectos regresivos de las reformas de las pensiones de 2011 y 2013. 4. Acabar con la brecha de género en salarios, pensiones, condiciones de trabajo y empleo. 5. No a los beneficios fiscales de los planes privados de pensiones y EPSVs. 6. Garantizar por ley el derecho de las personas en situación de dependencia a la cobertura de la misma por medio de una red de servicios sociosanitarios universales y públicos pagados con presupuestos públicos. 7. Realizar un plan específico de mejora de las condiciones de vida de las personas mayores y jubiladas y de información y asesoría municipal respecto a servicios y prestaciones. Y 8. Hacer un llamamiento municipal expreso a participar en las movilizaciones del movimiento de pensiones y específicamente en la movilización del 16 de noviembre. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Anderno, eskatuko du hitza. Alba? Guri gai honek asko haserretzen gaitu. Ezin dira gauzak horrela egin. Nork esaten du gaur osoko bilkurara datorren eskakizun hauek ez direla bidezkoak. Utopikoak izan daitezke, denok ezagutzen dugulako zein dan estatuko politikariek eroan gaituzten puntu ekonomikora, baina bidezkoak dira. Eta egia da, gure pentsionistek ez dutela egoera ekonomiko honetara heltzeko ezer egin. Puntu honetara eroan gaituztenak alderdi sozialistako eta alderdi popularreko politikariak izan dira. Eta baimentzen banauzue, hau asko sobeto ulertzen da argazki hauekin. Octubre, 22 de octubre. El PSOE se compromete a garantizar el poder adquisitivo de los pensionistas. 7 de octubre. El PSOE promete subir en diciembre las pensiones en 2020 con el IPC real. El Gobierno admite, estas dos se entienden mejor juntas, el Gobierno admite que no derogará la reforma laboral. No es un fracaso, es realismo. En marzo de este año. Octubre de este año, Sánchez vuelve a prometer la derogación de la reforma laboral. Gaur hemen bozkatzen diren puntuak, hau guztiaz ari dira, Nik uste dut garaia dela errespetuz jokatzeko estrategia elektoral honek danak aldera utziz. Gure pentsionistek gure zintzotasuna merezi dabe, baita herritarrok orokorrean be merezi dugu. Eta emoten da gai hau dala kromo aldaketa bat Madrilen. Orduen ja nahikoa da eta gu honen alde agertuko gara. Eskerrik asko, Alba. Alicia itxaskatu duzu? Bai. Eskerrik asko. Vale. El Partido Socialista es un firme defensor del derecho y la necesidad de contar con un sistema público de pensiones. Defendemos unas pensiones protegidas cada año y para siempre. Pensiones justas significa brindar en la Constitución el sistema público de pensiones, abordando las reformas que garanticen su sostenibilidad y su suficiencia, actualizándolas de acuerdo con el IPC real y aumentando las pensiones mínimas y no contributivas en atención al diálogo social y en el marco del Pacto de Toledo. Por cierto, del cual os ausentasteis. El compromiso del Partido Socialista es claro. Si gobernamos, el salario mínimo interprofesional se aumentará gradualmente para hacer efectivo el cumplimiento del artículo 4 de la Carta Social Europea y las recomendaciones del Consejo de Europa, 1.200 euros. Reitero, reformamos el sistema público de pensiones. Eliminaremos el actual índice de revalorización, aumentando en mayor medida las pensiones mínimas y no contributivas. Estableceremos una senda de 5 años para recuperar y eliminar el déficit del sistema de seguridad social. Redefiniremos las fuentes de financiación de manera que las cotizaciones sociales soporten primordialmente gastos de naturaleza contributiva. Seguiremos trabajando para garantizar la igualdad de trato y de oportunidades entre mujeres y hombres en el empleo. La autonomía y la independencia económica son indispensables para la libertad de las mujeres. Gran parte de estas medidas implican la derogación de buena parte de las reformas de pensiones y laborales introducidas en los años 2011 y 2013. Estamos trabajando en la elaboración de un nuevo estatuto de los trabajadores. Se está hablando y dando pasos en este sentido. Queremos dejar muy claro que todas las reivindicaciones son justas.
Desde el Partido Socialista queremos ser honestos. Siempre hemos dado la cara y en ello estamos empeñados. Nos unimos a las movilizaciones que están convocadas para el día 16 de noviembre. Pero por todo lo expuesto, nuestro voto es la abstención en todos los puntos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Galicia. Ander, bai, zure daitza. Bueno, EH Bilduren irakurketa apurbete kokatuteko pentsioak eskubide bat da eta urritasunaren gezurra, hau da, gezurrutza da pentsioak ezin direla finantziatu. Guk emetik gehitu behar dugu Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroak kuporen bitartez estatuari 1.800 milioi euro ordaintzen dugula, Armada, Polizia Nazional, Guardia Zibilak eta monarkia ordaintzeko, eta diru horrekin, gu gestionatu aukero kingo bagenu, diru hori kudeatzeko, argi dau Euskal Herrian pentsio duinak eukiteko diru beste eukingo gendula. Hori, gure aldarrikapena honen inguruen da, azkenean pentsioak hemen Euskal Herrian gestionatu behar direla, transferentzia hori Madrilek, Euskal Herri zoritzarrez banatuta gauzelako, Euskadiri transferentzia regimen ekonomikoa kudeaketa itzuli behar dotzela, eta gero guk zein beharko dugu, etorkizunean, pentsio sistema propioaren bidegarritasun eta finantzaketaren azterketa. Es decir, resumiendo un poquito, lo que nosotros pedimos es que las gestiones, de que el dinero de las pensiones se gestionen desde aquí, desde Euskal Herria, en vez de pagar ese dinero que damos a la monarquía, a la Guardia Civil, a la Policía Nacional y al Ejército, que se paguen y que se invierta en los pensionistas y en las trabajadoras y trabajadores de Euskal Herria. Y por lo tanto, lo que nosotros pedimos es eso, que se traslade a Euskal Herria, a Euskadi en este caso, desgraciadamente porque Nafarroa lo tenemos dividida, pero ese sería el camino que nosotros vemos a seguir. Hau da, guk ikusten duguna da, burujabetza ezinbestekoa da gai guztietan euskaldunok hobeto bizitzeko. Eskerrik asko. Bai, Itxaso, zure ditza. Egunon danori. Bueno, lehenengo esain nahi duguna da gure taldeak pentsio sistema egonkor, iraunkor eta jasangarriaren defentsaren alde dagoela. Jarrera hau argi geratzen da, EAJak lortu dituen eta holan jarraituko du egiten lortu dituen emaitzekin. Pentsio igoera lortu du, euneko 0,25 izatetik KPI-ra, oda euneko 1,6 egotzea lortu zuen. Iraunkortasun faktore indargabetzea 2023 urtera arte, eta alargunen pentsio basea euneko 56 igotzea lortu zuen 2018an, 2019an euneko 60 izatera pasatuz. Beraz, defentsa hori egiten eta sistema egonkor, iraunkor eta jasangarrian alde, maitzekin eta ekintzekin egiten jarraituko du EAJak. Naiz eta oraindik lan asko egiteko dagoen eta hobetzeko gauza asko ere dauden, beti babestuko ditugu gure nagusien pentsioak urte askotan egindako lanaren ondorio baitira. Beraz, mozio honetan idatzetako helburuarekin alde gaude. Hala ere, badaude egin beharreko ñabardura batzuk. Alde batetik, pentsio minimoa berbatzen duen puntuan, bigarren puntua dena, eta dependentzia egoeran daudenen egoera zerbitzu publiko bidez estaltzea, legeak bermatzea, 6. puntua. Puntu honen inguruan, naiz eta puntuen helburuaren alde gago hori ez dago zalantzarik, uste dugu aldarrikapenek errealistak eta bideragarriak izan behar direla. Lorpenak lorpen dira, egingarriak diren neurrian. Egun pentsio bazuenentzako gutxieneko 1.080 euroko kopurua esartzeko neurria ezin da, betetzea uste dugu ezin dela izan. Estatuak orain egun ezin du hori bete, eta eskari hau estatutik Eusko Jaurlaritzara desbiratuko bazen, eskari horren kostu erreala gutxi gora bera 2.000 milioi eurokoa izango litzateken eta Euskadiko sistema publikoak porrota egingo zuen. Eta gaur egungo egoerarekin ezin da espero Osakidetzaren eta Euskadiko gizarte zerbitzuaren euneko 50 desagertzea eskari honi aurre egiteko. Guk pentsiodunen kolektiboari erantzun erreala eta iraunkorra eman nahi diegu egin ditugun lorpenen ildoan eta beti ardura politiko osoarekin. Bestalde batetik, pentsio plan EPSV-en erregimen fiskalak entzearen puntua, 5. puntuarena. Esan beharra dago, gaur egun dagoen erregimen fiskala pentsiodunen aldekoa dela. Hau da, lan garaian egiten duten gordailuek ez dira zergatzen IRPF edo pertsona fisikoen gaineko zergan. Eta jubilatzen direnean, egiten duten erreskateak, euneko 40an murrizten dute zergapena. Beraz, uste dugu erregimen fiskala kentzen bada, pentsiodunen kontra izango litzatekela.
Gure defentsa eta ekina erregimen fiskal hobeago bat lortzea izango da, baina eskentzea, atzera pauso bat izango litzatekelako pentsiodunentzako. Bestik barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, Alba, bai, izan. Bai, izan, Alba. Lo que quería hacer referencia es que yo firmaba todo lo que ha dicho Alicia punto por punto en su intervención. Lo que me pregunto, y como representante de Unidas Podemos firmaría ya, lo que me pregunto es, habiendo tenido tantas oportunidades durante los últimos meses de alcanzar acuerdos, de llegar a cerrar este tema, lo que nos duele mucho es que se utilice como un arma electoral y que todavía estemos con estas contradicciones que salen en prensa día sí, día también. No es no es nada en contra tuyo ni nada, sino en contra del Partido Socialista, pero que quede claro. Eskerrik asko, Alba, beste donoso esatekorik? Bueno, nik gaur EH Bilduk induen proposamenaz, ados nago. Nola ez nagoenaz ados, gaur egunien, hori 6, ez dakizen bat, ordaintzen dugun estatuari gure esku egongo bazan, aukera egongo zan, pentsioak hobeagoak emateko eta gizarte zerbitzu hobeagoak emateko. Dudari begabe guztiz ados. Beraz, idazkaria, boskatzera pasoko gara. Bai, ulertu dut 8 puntutan bozkatuko dugula, ezta? Bai. Bueno, lehenengo puntuari joko dugu, baiezko botoak barkatu. Ezeskoak, abstentzioak. Bigarren puntua, baiezko botoak. Ezesko botoak. Abstentzioak. Hirugarren puntua, baiezko botoak. Abstentzioak. Laugarren puntua, baiezko botoak. Abstentzioa. Bosgarren puntua, baiezko botoak. Ezesko botoak. Abstentzioak. Seigarren puntua, baiezko botoak. Ezesko botoak. Abstentzioak. Zazpigarren puntua, baiezko botoak. Abstentzioak. Eta 8. puntua, baiezko botoak. Abstentzioak. Amairugarren puntura joko dugu, berotegi efektua eragiten duten gazen bilakarari buruzko erakunde adierazpen instituzionala. Bueno, hau bozera maila batzordera ekarri zan, gero iraunkortasun batzordean behaztertu zan, eta azkenengo bozera maila batzordean adierazpen instituzionalitea erabaki gendun. Juan Mari, zuri emongo dutxut hitza. Bai, egunon. Badirudi puntu honek besteak aurrakoa baino adostasun gehiago lortuko duela. Da, irakurtzea pasatuko naiz. Bueno, izenburua, berotegi efektua eragiten duten gazen bilakaerari buruzko Amorebieta-Etxano udalaren adierazpen instituzionala da. 6 puntu ditu, eta lehenak hause dio. Amorebieta-Etxanoko udalak larrialdi klimatiko egoera deklaratzen du. Bigarrenak, Amorebieta-Etxanoko udalak konpromiso hartzen du beharrezko lege eta aurrekontu ekimenak sustatu, bultzatu eta adosteko klima larrialdiaren aurrez erabaki eta premiaz jardure aldera. Hirugarrenez, Amorebieta-Etxanoko udalak Jaurlaritzari eskatzen dio larrialdi klimatiko egoera zeharka islatzeko plan eta programa guztietan, bai eta aurrerantzean egingo dituen lege proiektu eta aurrekontuetan ere. Laugarrenak,
Amorebieta eta Etxanoko udalak eskatzen du 2020ko aurrekontuen aurreproiektuan ikuspegi klimatikoa txertatzeko eta beharrezko aurrekontu sailak proposatzeko larrialdi klimatiko egoerak eskatzen dituen ambizio eta premia ahalbidetuko dituzten ekintza sektorial guztiak abian jartze aldera. Bosgarrenak, Amorebieta eta Etxanoko udalak Jaurlaritzari eta Euskal Erakunde guztiei eskatzen die bakoitzak bere eremuan planak eta politikak egin ditzatela 2050 baino lehenago lortzeko Euskadiko autonomia erkidegoan karbonoan neutraltasuna eta esfortzu gehigarriak egin ditzatela data hori 2040 urtera aurreatzeko. Eta azkenik, Amorebieta Etxanoko udalak Jaurlaritza eta Euskal Erakunde guztiei eskatzen die larrialdi klimatikoari aurre egitea helburu duten neurri guztiak herritarrekin adostu ditzatela parte hartze prozesu sozial zabal baten bitartez. Hau da, deklarazio instituzionala, da nik ez dakit, nik benetan nahiko nuke zertxo bat gehitzea honen arira. Hau irakurtzeaz eta benetan, honetan oinarritzen den dokumentua irakurtzean, larrialdi deklarazioa dela eta niri uratzen jat larrialdi egoeratan beti daukagu, ez dakit, lurrikarak, uholdeak, zuteak eta gertatzen dienean, jente guztia preste egoten da laguntza joateko hartu pala, botak, zera eta dauden mobilizazio handiak egiten dira. Eta bai horrek dire oso argi ikusten ditugu larrialdi egoerak. Hau da, nik uste dut larrialdi egoera bat isi datorrena geuk eragina, baina ez daukala alako jartzunik, ez daukala alako bapatekotasunik, eta nik uste dut erronka handia dagoela gure partetik eta instituzioen aldetik eta bar, herritar guztiei hau trasladatzen, ulertarazi eta benetan martxan jartzen, ze benetan larrialdia, larria da etorkizunean, ezer gitzitarako balioko dabe hemen hitz egiten da adosten dugu zen gauza asko, hau martxan eta geratzen espadugu. Beraz, aurreko komisioan hitz egin genuen nik uste dute nahikotxu honetaz, uste dute borondateak argi geratu ziela, gauzak egin behar genituela harin eta eraginkorrak, eta nik uste dute horretan jardungo dugula eta horretan hasiko garela buru belarri alik eta harinen. Da, eskerratan hori adostasuna lortu gendulako, eta da uste dut guztiok ikusi dugula argi eta garbi, benetan egoerak merezi duela lanien jartzea, besteik ez. Eskerrik asko, Juan Mari, beste donor bai itxaso, zure da itxa? Egunon, ni bakarrik zelan ezagon alde honen alden eza. Azkenean da gure urrengo belaunaldi guztiei itziko diegun mundua. Eta gure esku dagoena orain da zorrontzara etortea, hau da, praktikan ipintzea, zer egin behar dugun, hau hobetzeko ahalik eta epe laburrenean. Alde batetik aurrekontuetan isladatzea, gero proiektuak eta ekimenak sustatzea, zelan ez jentea apur bat parte hartze horretan eta konbentzitzea, ze azkenean danon lana da, eta zelan egin bide hori, hau leku onera heltzeko. Besterik ez. Eskerrik asko itxaso, beste donorezu zer esatekorik, urrengo puntura joko dugu orduan. 12. puntua, herriko emakume bate jasandako eraso matxistari buruz urriaren 11an bozeramaile batzarrak onartu zuen adierazpen instituzionala. Irakurri baina hori hau bozeramaileri eskerrik asko, eukizen duen prestotasuna, eta, bapatean antolatu genduen dana, eta azkenien zueri eskerri zen zen. Ainoa salteren emango txetitze, irakurtzeko. Bozeramaileen, agun ondan hori, eta bozeramaileen batzarrian onartu zainoen eta udalaren dana adierazpen instituzionala irakurriko dut. Eskarrak naure partez be, prestutasuna gaitek. Batez be.
Amorebieta Etxanoko udalak gaur herriko emakume batek jasotako eraso matxistaren inguruan ondorengo adierazpen instituzionala egin nahi du bere gaitzespen irmoa agertzeko. Amorebieta Etxanoko udaleko bozera mailen batzordea bildu da gaur goizean urriak 11 herriko emakume batek izandako eraso matxista irmoki arbuiatzeko. Emakumeak eta bere familiak behar duten guztian laguntza eskaintzeko prest gaude eta aldi berean errespetu osoa agertu nahi diegu. Udalbatzak bere konpromisoa berretsi nahi du bizitza, askatasuna, duintasuna eta emakumeek herritar gisa dituzten eskubideen kontra erasotzen duten indarkeria mota guztiak errotik ezabatzeko. Ekintza arbuiagarria da, Amorebieta Etxanon zein beste edozein lekutan berriro errepikatu beharrez dena. Gizarte bezala ezin dugu onartu inor ezein emakume izateagatik eraso baten biktima izatea. Zentzu honetan, herritar guztiei dei egiten diegu eraso matxisten konplize izan ez daitezen, eta beraz, egoera hauen aurrean inongo tolerantziarik ez dezaten izan, impunitaterik ez dadin egon. Emakume guztien aurkako erasoei gure gaitzespen irmoa adierazteko kontzentrazio deia egiten diegu Zornotzar guztiei gaur arratsaldeko 7:00 herriko plazan. Emakumeenganako erasorik gehiago ez. Eskerrik asko Ainhoa, bat amate zuzor esatekorik, bai Leire. Bai, egunon, esan erasotzaile guztiek eta euren konplize guztiek aurrean ekiko gaituztela. Eskerrik asko Leire, beste donork zuzor esatekorik, 14. puntura joko dugu, eskariak eta galderak, eskariren bat, galderaren bat, ez badago, bukatuztat emoten dugu udalbatza.